Gaurko introrako barre eta negar egiten duen emojia imitatzen saiatuko nahi zornoa. Zer modu zaudete? Beno, denbora asko pasatu da azkenekotik, beraz, bada garaia beste galdera bideo baterako. Zer? Bideo honetan zerbait egin nahi nuen. Etika, azken bideoan egon zinen, Watsonen egin zenuen. Orain dela asko izan zen. Pasatan astean. Ere ados nago betaurre barrega berekin eta enintzen bideo horretan hainbeste irten ere egin. Nire alde sortzailea zara, jendeak maite zaitu, ez kezkatu. Horretaz naiz kezkatzen. Agian lagun dezakegu zerbaitekin, egin dugun akatsen bat konpentsatzeko edorrelako zerbait. Lasai, logik, Logan. Zuzen. Ez kezkatu, akatxiki bat baino etzen nuen egin. Eta aste honetan ongi sentitzen naiz. Hau da, bai. Ongi zer modu zau, galdera bideo bat. Baina zuekin. Betegarria. Ongi, galderak eskatuko ditu Twitterren #AskSanderSaitzekin, kito. Zure arpidedunek inoiz ez didate galderarik egin. Ez ondatu hau. Ongi, lehen galdera zuretzat da. Tresnago bota. Logan. Barkatu. Benetan. Zure libururiko gokoena? Roger Ackroyden hilketa, Agatha Christie, amaiera ikusgarria hiltzailea zera. Zer de Montre! Zer, liburuaren analisi baliotsu bat egiten ari naiz. Guazen urrengo galderara. Tresnago! Hau kezkarentzat da. Berdina alzara denentzat. Zer gertatzen da? Galdera bideo bat da eta galdera bat daukazu. Nik? Erantzun aurrera jarraitzeko. Ez naiz berdina denentzat, Tomasen kezka naiz. Besteak ezberdinak dira. Bai, nire apur bat zera dago goratuta. Hori da, ni banoa. Ez, geratu hemen. Inoiz ez duzu ni geratzea nahi. Urrengoa! Etika! Zakurraren! Katuaren, orain zu! Txoriaren, maite dut hitz asoziazioa. Etika, kontatu txiste txar bat. Zergatik egiten dutelo flamenkoek oin bat igota? Taktika txundigarria da, gorputzeko beroa mantendu alizateko. Bioinak igozkero erori egingo liratekelako. Baina hori ez da horren arrazen. Badakizu etxoriek UV-eran egiten dutela egan eta batzutan UV-aren alde bat bestea baino luzeagoa dela, zergatik? Segurazki evoluzioaren ondorio bat. Alde horretan txori gehiago daudelako! Juaneteko emesedaz, Juanekin behar naiz. Zer duzu, Logan? Zuloaren bat galtzerdietan? Ez daukat. Orduan bela jantzi dituzu! Printzi! Bazen garaia! Ea bota galdera hori. Printzi, moda holkurik, gainera ba aldago printze edo printzesarik zure bihotzean. Nire moda holku guztiak munduko diseinatzailerik onenaren gandik datoz. Errauskinaren maitagarria, garretan ta sutan neska hori bada. Barkatu, nire telefonoa izan da, eta besten dago beti, esperientzia magikoa da. Bibidi babidi bu! Horrelako ergalkeriak barneratu egiten dira. Eta maitasun kontuetan, printze eta printzesen artean nabil, oraintxe bertan nire misio bakarra, ni neu salbatzea da. Ongi esana lagun. Ea, talde galderaren bat hartuko dut. Lehenengo, zer moduz zaudete? Erantzuna besti izen batekin. Comfortably no. All I do is win. I'm not okay, I promise. I am the walrus! Zer modu zauden da galdera. Mortxo bat naiz? Zein Pokemon zarete? Togepi! Alakazam. Haunter. Jigglypuff. Enuen hori espero zugandik. Bere kanta ere gutxietxi egiten da. Lurralde osoko du horik onenak abestuko genituzke! Maitagarria. Ongi, hau ona izango da. YouTubeko kanal bat izan ezkero zer igoko zenukete. Film, telesail eta komikien gaiak analizatu eta bere barneko kontraesana kaleratuko nituzke. Epic fail bideoak! Nire etxaien eriotzarik mingarrienak nik akabatu ondoren. Ni konspirazio teoriei buruzko bideoak egingo nituzke. Bai, berandu arte egongo nintzateke itxarrik. Hori da nire lana. Nire kanalean margoan astu eta pringarekin jolastuko nuke. Sustantzien zantzumen erantzun autonomoaren bideo. Ez, pintura eta pringea baino ez dela uste du. Horrek izango luke arrakasta apur bat. Bai. Ea, sua, ura, lurra eta airearen artean zeinan maisua izango zinakete. Sua. Zure grinaxutan dagoelako. Lurra. Oinak lurrean dituzulako. Ura. Sakona eta misteriotsua zarelako. Eta baterazioa zarelako. Eta nirea airea da. Hori daukazulako buruan. Badakit min egin nahi zen idala. Baina arronago txiste txar bat egin duzulako! Kokos! Sare sozialiko gokoena? Facebook! Instagram. LinkedIn. Tumblr. Eta nire MySpace ere badaukat oraindik. Itzuliko da. Etika, errepikatu nirekin. Heldutasuna. Heldutasuna? Heldutasuna. Bikain. Zein da heldu bihurtzeko prozesua? Adulterioa. Ez. Heldua, hobeto esan da geldua. Hori apur bat mingarria da, baina bikain zoaz gaur. Zer egiten duzu egun gogor baten ondoren lasaitzeko? Era dramatiko baten begiratzen dut ispilura. Puzleak. Galleta bat jan, eta gaizto sentitzen ba naiz? Beste gaineta bat. Normalean esertzeko ez den lekuren baten esertzen naiz. Hurrengo egunean erronka gehiago izango ditudalako. Eta nekatu eginago edako aulki bat zer den eta zer ez den pentsatzeko. Kezka gaur ongi sentitzen nintzen. Beste bat! Ongi, zein da
nire momenturik lotxagarriena. Saiatu zarete, baina ez dugu informazio hori partekatuko. Zure horea garrantzitsua Jada da. pentsarazten dizut asko horri buruz, beraz lasai utziko zaitut. Oh, eskerrik asko! Raketan pixa egin zuen eskolako kontzertuan erdian! Ondatu egin Zergatik duzu? egin duzu hori? Kita, Barregarria da, probat pentsatu ezkero, hau da pixa praketan. Bandari gogokoenak. Evanescence. Podcastak. Beyoncé erregina da. Beno, egia esan nik Bob Esponjaren kanpamendua besti entzuten dut bain eta berriz. Ongi bazuetako batek baino ez du banda bat esan. Kezka, esan gauza polit bat denoi buruz. Ai, ama, beno. Aita, logika aserretzen duzu eta hori divertigarria da. Baina onartu hastakilo utxazarela gehienetan. Beno. Logika, errealitatea besteek baino beto ulertzen duzu eta horrek posten nau. Baina, hala ere askotan hastakilo utxazara. Nola usartzen zera? Printzi, zuk benetan harritzen nauzu. Baina hastakilo utxa izaten behin eta berriz. Hori ez da erdipolita ere izan. Eta Tomas, Ez dago beharrik. Ongi. Logika, Spock edo data, zergatik. Data, Spock erdik izakia da, baina data sunk motako androide bat da. Ez dauka sentimendu erraro, komplexurik. Itzo berik ez dagoen ez, da. Ea, ba, hau interesgarri izango da. Zeintzuk dira zuen izen erreala? Logikaren alogan den bezala? Bai! Arranopola, galdetu altzenuen lehenago, beno, nire benetako izena. Barkatu nire mezutonua da. Baina aita deitzen daute! Eta nire izena... Gauza hobitzali egin behar dut. eta nire izena, ez dizuet inoiz esango, ez dudelako behar. Beno, ba hori frustragarria eta etxigarria izan da. Jakingo dugu geroako. Urrengoa, zein emojik deskribatzen zaituzte? Zein da zuen Disney filmiko gokoena eta abestu horko zerbait? Winnie the Pooh! Bai, Winnie the Pooh. Lapiko beltza, besterik ez, perfektua. Nire Disney filmiko gokoena Big Hero 6 da eta Immortals abestia duka, Fallout Boyrena. Nien naiz abeslariona beraz ordua poema eran. They say we are what we are. Hori nahiko da. Ezin dut nire aurmaiteetako bat aukeratu, beraz denak dira nire gogokoena eta antologia osoa abestuko dut hemen eta orain. Azteko, Someday My Prince Will Come. Somebody once told me the world is gonna roll me. I'm the sharpest tool in the shed. Badakizu ezer, kito! Kito Augustia, kito zuek denak! Batzuk ezin dute kritika jasan. Logika, zein da zure akatsiko kerrena? Azken bideoan infinitesimalitza gaizki erabili zuen. Iso! Oso handia esan nahi duela uste zuen, baina oso txikia esan nahi du. Ben izan zain eta nola dakizu zer den? Hitzak dakizkit. Beno etikak zuzendu egin hau, beltza zuria da, goia bea da eta nire bizitzaren zentzua aurkitu behar dut. Beno, elkerrizketatu bakaltzen ari gara. Ez dakit, nire gustatzen hasi zait. Bota beste bat. Ongi! Besteetako bati musu bat eman behar diozu, zein izango da? Eta gur. Beno ba, etika, azken galdera zuretzat dela dirudi. Bikain, zer dio? Badakizu zein maitagarria zaren? Ez izan kondescendientea. Txotxa bat da! Oso wow, polita! Harrapatu nauzu. Ea, ba, galleta bat jango dut, gaur pare bat irabazi dut. Bai, nik ere hartuko dut bat. Beno, espero dut honek lagundu izana nire izaeraren aldeak hobeto ezagutzen, talde eklektikoa dira benetan. Eta espero dut urrengo bideoetan neurei buruz gehiago ikastea. Urrengora arte, jarraitu horrela mutilak neskak eta lagunez binarioak. Bakea! Gauza eder pila bat egin dute guretzat interneten. Bai. Ai ama, gure marrazki bikain pila bat dago eta idazlanak ere bai, aizue zer da ship bat. Benetan etika ez dakizu hori zer den itxasontzia esan nahi du ingelesez. Printzik ere badaki hori. Bai, nik ere badakit. Ongi, ez du hori ematen baina ongi.